Grabatzen ari garen unean arratsaldeko ordu bat aterdiak diren honetan, Ezkurdiak eta Mari Ezkurrena Jaka eta Martijaren aurka altsasun jokatu zuten Masters CaixaBank txapelketako laugarren jardunaldiko bigarren partidaren analisia egingo dugu. Garaipena Jaka eta Martijarentzat izan zen 22 eta 19 emaitzarekin, eta honen bestez Gipuzkoarrak eta Nafarrak osatzen duten bikoteak bigarren puntua erdietsi du Masters CaixaBank torneo honetan. Halere, gogoratuko dugu lehengo astean Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak irabazi egin zietela Altuna Hirugarrena eta Imazi, eta Jakak eta Martijak ere irabazi egin zietela Bastidan, hauen kasuan Larrazabal eta Zabaletari. Honen bestez bi bikote hauek alde batetik Ezkurdia eta Mari Ezkurrena 3 punturen jabe iritsi dira, aldiz Jaka eta Martija 2 punturen jabe, eta garaipena gaurkoan esan bezala Gipuzkoarra eta Nafarrarentzat izan da 22 eta 19 emaitzarekin. Partida hasiera oso berdindua joan da. Lehenengo tantoetan behar bada Joseba Ezkurdia nahiko kamuts ikusi dugu, batez ere defentsan eta erasoan ere dezentze galtzen. Ikus genezaken behar bada etzela Arbizuarraren egunik onena atzokoa, baina kontua kontu oso ongi eman zion buelta gero. Jaka ere fin ikusi genuen partida hasiera horretan, naiz eta errematerako aukera askorik ez zuen izan, eta batez ere bi atzelariak ikusi genituen oso egoki, bakoitza bere rolean. Alde batetik Jon Mari Ezkurrena pilota astintzen, oso atzean ipintzen zuen pilota Berriozarko atzelariak, eta Julen Martija berriz oso ongi eusten, batez ere sekulako sotamanoa dauka, hor 6-7 sotamanoz jartzen diotenean oso ongi moldatzen da Julen Martija, eta hor bikain ikusi genuen Etxeberriko atzelaria. Gero ordea 11 eta 6 joan ziren, izan ere hor Joseba Ezkurdiak berpizkunde bat bezala egin zuen, ezta? Erabat jokoa irauli egin zuen, bere gain hartu zuen bikotearen zama, eta partida hasiera horretan 6-ora arte asmatu ez zuen hori, gero asmatzen joan zen pixkanaka Arbizuko aurrelaria, eta horrek eman zion pixka bat bikote gorriari oreka hori, edo pixka bat aurrera egiteko modu hori, ezta? Jon Mari Ezkurrenak atzean agintzen jarraitzen zuen, gainera segurtasunez ikusi genuen Berriozarko atzelaria, ez lehengo astean bezain gutxiko altuera emanaz frontisari. Lehengo astean esaten genuen Azkoitian nola frontiserdian pilota asko jarri eta noski atzeratu egiten zituen, gaurkoan gehiago joan da goiko txapa bilatzera. Kontua kontu 11 eta 6 joan dira, eta hor partida usteko arriskua ere ikusi dugun ikuste ez, baina ez da horrela izan ere Eri Jakak erabat irauli egin du, norgehiagoka hortikan aurrera, baita Joseba Ezkurdiaren laguntza pixka batekin ere, hor 11 eta 6kotikan aurrera txakalaldia izan duelako berriz ere Arbizuarrak, baina Eri Jakak beste behin ere eduki duen jarrera, partida zail bati aurre egiteko benetan izar handietan sartzekoa izan da, izar handien barruan sartzekoa izan da zalantzari gabe Eri Jakak egindako norgehiagoka atzoko egunez, eta 11 ere berdindu zuten. Gero egia da 13 eta 11 berriz ere Ezkurdia eta Mari Ezkurrena aurretik jarri zirela, eta hortikan aurrera jada inork ezin zuen 2 tanto baino gehiagoko aldea hartu. Izan ere alde batetik Eri Jakak min ikeragarria egin dio Joseba Ezkurdiari motzeko jokoan bigarren zati horretan Eri Jakak maisutasuna erakutsi du, eta maisutasuna esaten denean maisutasuna da. Hor Ezkurdiari txaparen oso gainean, txapatikan milimetro batzuetara besterik ez zion ipintzen, eta hor asko kostatu zaio Arbizuarrari gaurko egunez, ez du behar bada beste egunetan erakutsi duen defentsa lana erakutsi, eta gero horrez gain bigarren zatian ere Eri Jakak irauli egin du norgehiagoka. Lehengo astean hasieratik hasi zen alambrearen gainean, gaurkoan ez du alakorik egin behar bada, baina bigarren zatitik aurrera bai bere gain hartu duela bikotearen zama. Martija ere oso zuzen aritu da, Mari Ezkurrenaren pilotak adeieran zuten, eta tarteka gainera bizkarra erakutsiaz, eta hortxe Eri Jakak
erremate ikusgarriak egin ditu eta esan bezala motzeko joko horretan dejadetan eta txokoan Ezkurdia, baino askoz ere gehiago izan da Ezkurdia erabat menderatu egin du joko horretan Altsasun eta horrek eraman du bikote urdina aurrera eta gero partidaren amaieran horixe izan da gakoa. Jakak aurrean asmatu egin duela, Marti jakatzean Mari Ezkurrenaren joari eutsi egin dio eta horren ondorioz bigarren puntua eskuratu dute Jakak eta Martijak eta une honetan honelaxe edukiko genuke sailkapena norgehiagoka baten faltan. Peña eta Rezustak gogoratuko dugu irabazi egin zietela lehengoan Eretan Tafaian Larrazabal eta Zabaletari 22 eta 9 eta honen bestez lider jarri dira Gipuzkoarrak, Ezkurdia eta Mari Ezkurrena izango lirake bigarren 3 punturen jabe, Jaka eta Martija eta Altuna eta Imaz 2 punturen jabe, baina kontutan hartu behar da elkarren artekoa Altunak eta Imazek irabazita daukatela, Larrazabal eta Zabaletak puntua daukate eta Elordik eta Albizuk norgehiagoka baten faltan ez dute punturik. Horrela beraz sailkapena, esan bezala, Jakak eta Martijak 22, Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak 19, Altsasun. Hauxe izan da partida honen inguruan esan behar genuen guztia, hurrengoan gehiago izango duzue Kirolunea YouTubeko kanal honetan, bitartean ongi izan, agur.